Aurrera irabazteak, bueno, Imarekin komentatu bezala, azkenen guretzako da izugarrizko saria jasotzea, eta gehien bat da aurreko gobernuek egindako lanaren errekonozimendu bat, bai gobernuak, bai teknikariak kasuntan, bai herritar ezberdinak, porque herritarri gabe eta herriko elkarte ezberdinik gabe ezingo gendun olako saririk inoiz jaso, eta bueno, udalak aurrera eraman nahi ditun ba, egitasmoak ere ezingo lirateke aurrera eraman, ez, kasu honetan. Nerezako da, esatea, nunbaitetik kanpotik esatea, gauzak ondo egiten ari garela, edo behintzat bidea hori dela. Badakigu bide luzea dela, eta pausotxo batzuk eman ditugula, baina bueno, ondo eman da darela, hortik jarraitu behar begula, ba, hori da, da bultzada bat ematea gure prozesuari. Aurretik lanak egin da baldin bauzkazu, auditoria pasatzea, bueno, da gutxienekoa, ez, erresa da. Nik uste herritar beak ere ikusten dula. Azkenean ez da foro bat, gero bere eritzia kontutan hartzen ez da, nahiungo momentu, ez ez, euneko portzentai haundi baten, ezin da neurtu hori portzentaietan, baina euneko portzentai haundi baten aurrera ematen dira beraiek egindako, bueno, beraiek proposatutako egitasmoa kasu honetan. Beste lan bat daukagu, herritarrei esplikatu behar diegu, hau zer den, eta jendeak herritarrei, udalangilei, zinegotziei, eta jendea jabetu eta jabetzeko eta bueno, jakiteko, konturatzeko, kanpotik ondo ikusten gaituztela eta bueno, gauzak ondo egiten ari direla eta hortik jarraitu beharra dagoela. Udalak irabazi du, bueno, irabazi du, lortu du edo herritarrek parte handia daukate, baina herriko beste zenbait eragileek ere bai, ba dendarekin lanpila egiten dugu, bestelako elkartek bizikleta inguruan, eta hola mugitzen dienak, emakume elkarteak, eta bar, ez? Baina baita, jasotzen dugu laguntza toki askotatik, guretzako ezinbestekoa dela, bai udalsarea 21-etik, bai diputaziotik, eta, bueno, esan nahi dut, guzti horrek sumatu egiten duela, eta, bueno, hau, atera izan dugu, ba, apoio guzti hori eukidegulako, guretzako ezinbestekoa da, guzti hori.